lanerako prest, osagaiak hemen ditugu, eta lehenengo errezetarako odoleste empanadilla patxaran saltzarekin prestatuko dugu. Astea ondo bukatzeko, errezeta potente bat, hori bai, goi mailako osagaiekin, eta neurrian janda kalterik inori ez diona egiten. Alberdi Aratikoak hemen izan genituen, Durangotik, eta bereien odolosteak gure etxean behintzat oso maitatuak. Txorieneko zuzendari den Alberto Arizkorretak ere oso maitatuak. Eta neurrian janda honek kalterik inori ez diote egiten. Javier Agirrerekin, gogoratzen zarete, super elikagaien inguruan deitzen genuenean, 2006an aldizkari batean, Inglaterran agertu zen, odolkia super elikagai moduan. Azkenean, barazkia dauzka, proteina dauzka, koipea beba dauka, honek hidratoak baita, ze Bizkaian bakizu uneko 10 arroza bota aldiote, eta neurrian janda, ona ala, eta betidanik jan izan den kontua da, eta mundu guztian jaten dena. Inglaterran gozaltzeko jaten dute, black pudding eroditzen diotena, guk hemen, imaginatu, gozaltzea honekin aztea, segun zela nin behar duzun, nik jango nuke. In behar duguna, aholki hauek, odolosteak, kasu hontan, gureak, badakizu ez hainbat, jaionekin jarri izkit, tripotx, odolostea, odolkia, zenbat modu dauden buskentzak, buskentzak deitzen, nun zen, arrati aldean ero, odolostei buskentza deitzen zaie. Zenbat modu dauden, odolostei deitzeko, eta Euskal Herria hortan artista gara, gauza berdinari 3-4 era ezberdinetan deitzeko, odoloste hauek, 10-20 minutuz hemen goxo-goxo, berotu, egozin goitugu, bakizu odoloste egozita goten dela, baina, ondo berotuko ditugu, eta bien bitartean jarriko dugu hemen erregosten, kipula bat, eta, 3 porru ziren, baina gure etxeko porruak, uste ez tamainatakoa diren, orduan, 5 bat jarri ditut, baina berez 3 porrukin nahikoa izango zen. Hemen, oliba olio, leguneko patata tortillako oindik hemen diaukegula. Txorrota honba botako dugu, eta erregosten jarriko dugu. Eta asmoa zein da, barazki hauek, erregozi zaizkigunean, horko odoloste horri, haragaia atarako diogu, nahaztuko dugu, eta berez nik, bakizu egun hauek pixkat improvisazio izaten ari dira, brik batzuk egitea nahi nuen, brik orearekin batu nahi nituen odoloste hauek, eta gero labean gratinatu nahi nituen, eta holan kurruskari geratzen da kanpotik, eta barruan xamurra betegarri honekin, baina empanadilla orea aurkitu nuen, brikena enuen aurkitu, eta empanadillak ningo ditu. Orduan ningo dituguna da, empanadilla ore hori beteko dugu betegarri honekin, eta gero fregitu ingo ditugu. Ero fregitu, ero labean inaldira. Bakizu empanadilla hauek baita, 2 eratara inaldiala. Ero fregituta, ero labean, 10 minutuan 200 gradutara hain dagoten dira baita ere. Aholkia hemen, hau irekitan daukat, orduan hemen garrantzitsua da, aholkia beti jandar baituzue, niretzako gaina modurik honena da, batzuk fregituta eta gustatzen zaie, nik iten dudana da beti lapiko batean, urarekin bete, hor botaldi oso porru bat nahi izan ezkero, ero kipula erdi ero, eta goxo, ordu erdi berotu, eta bere hortan, eta hor da saporea hobekin hartzen zaiona, baina hauek ere, mikroin labean nahi izan ezkero, moztu pusketatan, 2 minutuko golpe bat eman, eta zoragarri geratzen dira, holan komplikazio gehiegi hartu gabe. Hemen betegarrirako erabiliko ditugun barazkiak, porrua eta kipula eta ondo txikituko ditugu. Eta porruan ikusten duzu, berdea ere, pixka sartuko diot, dena ez, baina pixka sartuko diot. Eta hemen garrantzitsua da, ondo erregostea barazki hauek, eta gero, saltza erreza izango da. Hauek ere, ja ikusten duzu, ja dagoeneko kipula pixkanaka ari da bere ura botatzen da kolori hartzen. Porrua sartuko dio hemen. Eta venga, oso, gatz pixka botako diogu. Gatza, hementxe. Eta martxan. Hemen, tipulatxa,
Tipulatxa ez badukazue, tipulin erabili alduzue, tipulin bat eta baratxuri atal bat, berdin. Tipulatxa, hemen ja pixkat errego izti zaigu, eta oin, patxarana. 125. Iepa. Kopatxo bat, patxaran gutxi gora era. Hau hemen, eta utziko hemen murrizten. 5-10 bat minutu murrizten utziko dugu, lurruntzen jungo da, alkohol guztia. Lurrunduko zaigu, eta bakarri zaporea geratuko da, eta gorputza hartuko du. Eta gero, 5-10 minutu hori pasa ondoren, botako diogu, esne gaine pixkat hemen, esne gaine ez baduzue nahi, badakizue esne lurrundu erabili alduzuela, funtzio berdina ingo liguke, koipe gutxiago gehituz gure errezetari, eta hori izango zen, gero birrindu inaldugu, ero bestela, nik ingo gana birrindu, eta iragazi ingo du, eta hori izango da, erabiliko duen saltza. Ordurako, tipula eta porru hau erregosita izango ditu, eta izango da, nastea, hemengo odoloste hauen, aragia, hemen nastuko dugu barazki hauekin, ondo salteatu pixkat, eta ja, hasiko gara, betetzen gure empanadilla oreak, eta hauekin goituguna, gaur frigituten goitu, nahiko kaloria badaude, eta labia egiteakin, olio fuertian nini eskero 2 minutu, buelta bat, zein godio bat. Hemen gara berriro ere, odolostea dagoeneko ja, listo dauzkagu, hauek oin irekin goitu, harrapatu inozue, probatu indut punta bat. Jakin nahi nuen aber ondo dauden, da beti bezala zoragarria. Kipula eta porrua dagoeneko erregosita dauzkagu, eta hau egia da, ez genuke zetan porru eta kipula, ni gustatzen zaigu pixkat gehiago gozatzea. Erraxago izango zen, gainera betegarri honekin bakarrik, betegarri honekin gure ore hau, empanadilla ore hauek betetzea, eta listo, ibili beharrean hemen bete aparte egiten, eta bestela esaten dizuena, lehen esan dizuena, sagarrakin ero ananekin, pinarekin, salteatuta, betegarri hau, hor sartzea, zoragarri geratzen da, hor aukera pila daude, baina, nik hau eskaintzen dizuek gaur, eta zuek etxean gero, nahi duzuen nahi. Orduan, oin, odolosteari, kendu ingo dio, barruko guztia, hau, barrura, eta hori, patxaranakin baita, haupa, gaizka, hemendik haupa bat, nire lagun gaizkari, jori, korrik nekin hasi zen, lehen hasi zen mendia, baina, beira, iritsi zen Euskal Herriko ultra txapelduna izatera, gero 2 urte onda, belaunetatik arazoekin, azkenean, eman dio vuelta, eta pixkanak aurten hasi da berriro, iaz hasi zen berriro, korrik aiken, eta, hor da bil, menditan, eta bien bitartean, beraien patxar eta enpresa aurrera ematen, da hor da bil, bere, bermutakin eta holako gauzakin, munduan zehar. Behar duguna da, oin, behar dugu pixkat, betegarri hau, atarako du, eta ostutzea, eta bien bitartean ingo duena, hau ostu bitartean pixkat, listo, ja, hemen utziko dugu. Saltza, birrindu ingo dugu. Orduan, botako saltza, holako edalontzi batera, birrintzekoak turmisakin erabiltzeko holako edalontzi batera. Hemen dan hartuko dugu. Tak. Saia duka, Ostra, gaina oso goxua benetan. Bitu, lengunean, egin genuen postrerako, patxaran saltza bat, orduan badakizu goratzen zare, karamelu bat egin genuela, eta karamelu horri gero gehitu geniola patxarana, eta hor utzi genuela murrizten, eta gaur, erabat ezberdina, tipulatxa jarritu, esne gaina, eta listo. Hau, iragazingo dugu, eta hemen, epelean utziko dugu, behar dugun arte.
Eta ez baduzu beste katxarro bat, beste bi katxarro zikindu nahi, birrindu bakarrik, eta iragazi gabe. Bueno, bera, saltza hemen daukagu, ja dagoeneko birrinduta eta iragazita, eta oin betetzen ari gara, oso. Hau berreza da, ikusten duzue. Jarriko dugu lan betegarri pixkat, barruan, gehiagia ez, gero bestela ezin da itxi. Eta gero, hola lagunduko dugu, hemen heldu iskinan, zanpatu aurrena, holan eskuekin, atzamarrekin, eta gero, sardezka batekin, jak, horrela ez irikitzeko. Arrautzarik eta ez da zetan eman beharrik honi. Holan ondo zanpatuta, nahikoa da. Eta beste bat, emango diotoin olioai tope, vale, hau, bero da hoia, eta hementxe, frigitzen jungo gara, gure empanadilla hauek gogoratuz, bere hortan horrela jarri, arrautza pixkat eman, eta labean, 200 gradutan, 10-15 bat minutuan, einde izango genituztela, eta bueno, beti izango zan dugun moduan, hau fregituta baino garbiago, Hau, saltza itzaldu ingo duia, eta hauei, venga. Hemen garrantzitsua da, olioa fuerte badago, gero eta denbora gutxiago holan gorritu bat emateko, olio gutxiago zurgatuko digo, eta kurruskari. Hemen garrantzitsua da, kurruskari geratzea, eta ero beti, jartzia, papela labekoa, ero bero, gaur egun etxean rollo pilo bat izango dituzu askoke komunekoa, komuneko paperakin egin alda baita, hartu eta lehortzeko, eta plater bat, mira, hemen, hau, eta hauek kanpora. Ja badaude, kolore polita, hau da, errezeta, zueta ikusten nahi zate, bueno. Txak, eta hauek orain, jarri betxugu, bat, bi, hiru, eta, txak, hemen txelaugarrena, odoloste empanadillak patxaran saltzarekin.